eta eskua gero. A ber, estarriak lehenengo. 1, 2 eta 3. 5 eta 6 bakaro pare, 5 eta 6 amaika. Txori, ez baldin bada, berdin dela lukarrika. Berdin dela lukarrika. A ber, ba, botako, baina gauza bat hemen lokatzen nola daun. Venga, ba, atzera! Bueno, ba, listo? Bai, ez da? Urrengo parada non da? Venga, ala ba!